1989an zuen alderdiak batera egon ziren udalbiltzaren sorreran. Udalbiltzarik behar da gaur egun zer beharko litzateke eta akaso hori da garrantzitsuena zer beharko litzateke berriz udalbiltzan elkarrekin izateko. Minutu bat, Markel? Ba, nik udalbiltza minutu bakarra oraingoan, udalbiltzaren sorrera gertutik jarraitu nuen Lizarra Garatziko dinamika hartan nik buru belarri nengo delako. Eta biztan da udalbiltza batek zentzu daukala, baldin eta elkarlanerako giroa balin badago. Ez balin badago oso zaila izango da. Berri dut, segunez aurreko debaterago bat, ez? Udalbiltzak bere lana Euskal Herri osora begira, eta gainera batzuk, lurralde batzutatik besteari laguntza eskaintzea, ekonomikoa edo kudeatik ikuspegitik, hori solidaritate hori egotea, eta egotea tresna bat horretarako nezako ezinbestekoa da. Eta udalbiltzak asko lagundi die. Adibidez, Iparraldeko eta Nafarroako hainbat eragile, ikastola eta hainbat pertsonei. Nik uste dut hori lan hori egitea importantea dela, baina horretarako berreskuratu behar daukagula elkarlanen lako egirua, tamalez orain galdu dena. Oso ongi. Xabier? Bai, oso garbi. Bai udalak guztiak, bai udalbiltza eta bai diputazioak, erabakitzeko eskubidearen alde jarri behar ditugu, eta elkarlana egin behar dute Euskal Herria eraikitze bidean. Hori oso garbi daukat. Eta gainera, pentsa noraino pres gauden hortarako, udal baten, EAJ balin badea indar nagusia eta gu bigarna balin badea, baldin eta udal hori erabakitze eskubidearen alde jartzen balin bada, gu pres gaude hor elkarlanerako. Diputazioetan berdin, baina printzipioz, bai udal bakoitzean, bai diputazioetan, gobernu ardurak dagozkio lehen indarra denari. Eta bigarrenak lagundu dezala, beti ere erabakitze eskubide hori bultzatze eta aitortze bidean. Udalbiltzari buruz ari ginen, ez? Bai, bai, hori da. Galdera horren ingurukoa izan da.